Loro simplea, baina hortik hasi behar. Bueno, orduan hori da, beraz, hori ez da berreskurapen prozesu baten mapa osoa noski, baina hori izango ditzateke berreskurapen prozesu bat nola arrankatu. Lehenengo gure hausnarketan ez, zein auzo eman behar dira nahita ez zerbait azteko, eta gero-gerokoa, gero ikusi. Gero labe hori, ez dut alagonean. Labe horren barruan, joan behar da egosten berreskurapen planaren hurrengo pausoak ez. Eta orain, microplot ekimen honetaz, zer zango dizuet. Joan den azaroan, Grezian egon nintzen Thessaloniki irian, Polyglot Conference izeneko batzar batera konbidatuta. Eta aukeratu nuen gaia zan hizkuntza txiki-txikiak ikastu. Orduan, eman duen nire, eta hori YouTubeen ikusi daiteke nahi badezue, inglesez. Orduan, horko entzuleak hizkuntzazaleak ziren, baina edozein hizkuntzaren zaleak. Eta nik planteatu diena zen begira, hizkuntza guztiak, badakigu hizkuntza guztiak ederrak eta politak eta zoragarriak dira. Baina, zuen gustatzen zaizkizue hizkuntzak asko eta hizkuntza asko ikastea. Eta hizkuntza batzuk munduan handiak dira, baina beste batzuk oso txikiak dira. Eta igual pertsona askorentzat logikoa goa ibiltzen zaie hizkuntza aldi bat aukeratzea txiki bat baino. Baina badaude beste arrazoi batzuk alderantzizko aukera egiteko. Eta hori izan zen nire hitzaldiaren gai zentrala zen zergatik nahiko zenuken igual horrengo hizkuntza ikasteko aukeratzerakoan hizkuntza txiki bat aukeratu. Bueno, etzan aurkezpen zientifiko bat, gehiago zan bihotzetik hitz eginez ez. Eta, nik uste dut oso abera ona izan zula, jendeak hori zitzailan gero esan ez, benetan unkituta gelditu ziren nire hitzaldiarekin, eta aposte naiz. Eta bitartean, etxean, lehenkaren proiektu honekin ari nintzen, eta orduan eukin nuen etxera iritsi nintzenean, eta oraindik batzuk idazten zidaten eskerrik asko zure itzultzaileagatik, eta orduan okurrentzia izan nuen. Hain unkituta baldin badaude, zergatik ez proposatu proiektu bat. Eta orduan idea zen, hizkuntza txiki bat, ikasten duzuet, zer moduz iztudik hizkuntza bat. Eta nahi baduzuen, lehenkaren proiektu honetan ari naiz, eta nahi baduzuen lagundu. Eta, kontuz, itzaldian, iaia ez dut aipatu lehenkar, ze hori zen gara. Eta baditu beste adibre batzuk, beste hizkuntza batzuk. Baina esan hori gara, horrein egiten hau egiten naiz lehenkarrekin. Inori, ez nun gehiagi insistitu, ideia zen benetan interesa bazuten, nigana etortzea. Eta hori batzuk etorri ziren. Orduan, sortu genuen Facebooken talde bat,
talde sekretu bat. Eta microglots, izena jarri nien ze, polyglots zen bestea. Orduan esan dugu, izkut txikiak microglots. Eta orduan hori hasi zen azaroan. Nortzuk era, banako hizkuntza zaleak. Nun, bakoitza bere tokia. Zer egiten? Taldeka arriskoan dagoen hizkuntza txiki bat ikasten. Ikasten, oso zaila dela esan dudan gauza hori, material pixka batekin ikastea irakaslerik ebe, baina suposatzen da hauek direla hizkuntza zalean diak eta poliglotak orduan bade. Hemen daukazu, erronka berri bat. Zertarako? Hizkuntzaren bertako komunitateko pertsonekin harremanetan sartu eta hizkuntza ikasten edo mantentzen laguntzeko. Hasi ginean azaroan, Facebooken antolatzen da, orain zer egin dugu, lehenka ikasten hasi. Zenbat garen, taldean hogeita dakide dugu, horietatik bederatzik orain arte, guk adostutako oraingo mailara iritsi gara, hau da, esan dugu, hogeigarren ikaskaera arte. Aldutenak saiatu, eta bederatzi iritsi dira. Orduan, beraientzat, batzuentzat, arrazoi desberdinengatik interesgarria zen erronka, edo jokoa, baina batzuentzat bereziki deigarria zen, esatia, zuek hasi ikasten orain, baina gero Honduraskoekin harremanetan jarriko zarete, eta, orduan, bitartean, Hondurasen hasi zen proiektu bat. Proiektu hori zen, hori gero esan dut. Baina proiektu bat zegoen, eta justu duela gutxi, duela hilabete bat, hasi dira Hondurasko talde batean nire materialarekin ikasten. Hauek pare bat hilabete denago hasi ziren. Orduan, baina modu bat Hondurasko jendearekin harremanak hartzea izan da gobernuaren bestean dagoen proiektu horretan hauetako batzuk aukeratu genituen. Sartu genituen bolondrez bezala beraien taldean lagunak bezala, zu ikasten izara denka, nire bai, nizu baino pixka bat denago hasi nintzen, baina ez asko, baina elkarri laguntzeko. Eta bestea, da beste proiektu batean, baina beste hau ez da gobernuko. Beste hau da irikia, baita ere Facebooken, talde bat sortu zen, lehen aipatu dudan iradabil talde hori. Eta, momentuz, bakarrik talde bat, lehenka hizkuntza, Hondurasko lehenka hizkuntza interesatzen zaien nintzen. Baina, planak ditugu, oso laster, hor ere proposatzeko nahi dutenentzat talde bat, estudio talde bat. Batzuek, hasteko hizkuntza ikasten material horrekin. Baina ez hain, beste erritmo batekin. Hau nola ez da egituratuta, prinsipioz, ezin dugu eskatu, ez daukagu modurik exigitzeko erritmo azkar bat, orduan izango da, jendeak erantzun alduen bezala. Baina,
nik askotan esaten dut, nire lanerako, ni hemen bizi naiz, Euskal Herrian bizi naiz, eta gainera Euskararen berreskurapen munduan eta Euskararen munduan lan egin dut eta egon naiz, eta bueno, herri honetan egon bazera, orduan nolabait hizkuntzaren gobilaren erdian egon zera. Eta nik beti esaten dut, hori izan dut nire eskola handia. Orduan, joaten naizen tokitela joan eta saiatzen naiz ikusitudan gauzetatik ikaskaiak ateratzen eta aplikatzen. Eta ikasi dudan gauza bat, da gauzak binaka gertatzen direla gehienetan. Nola binaka? Zer esango dizut. Badaude ikastolak eta badago eskola publikoa. Badago abe eta badago aika. Eta, bueno, hori mengo historia da, eta zerbait ginatik da. Eta batzutan erakunde ofizialen pisuak laguntzen du gauza batzutarako, ez da. Baina, beste aldetik, herrik ekimenak batzutan beste indar eta botere eta grantzi bat du, eta nik uste dut hori ezin dela alde batera utzi, ezin dugu dana instituzionalizatu, ezin dugu